Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Arratsaldeon eta ongi etorri beste behin ere Euskal City saiora. Gurean gaurkoan beti bezala bi gonbidaturi emango diegu gaurkoan ongi etorria eta izan ere gaur gai berriei buruz hitz egin beharko dutenez, ikusiko dugu nola moldatzen diren. Nirekin ezagutu nahi dituzue? Geratu gurekin. Beñat nau, 30 urte ditut, Errotxapeatik nator, eta musikaria nau, musika ikasten nago. Josu naiz, 23 urte ditut, Mendiorritik nator eta irakaslea naiz. Haupa, ni Beñat, urte askotako. Ni Josu. Ni Beñat nau, Errotxapeatik. Vale, ni Mendiorritik Josu, Mendiorrita Ronkaritik, kontsidera ez dugu. Eta Mendiorritik? Mendiorritik. Ez diazu deus pegatuko, ez? Ikusiko dugu. Egun batzetan ikusiko dugu. Zaharra eta lagunekin. Ika saiatzen izenean eta euskalki euskara kastizoa. Ez. Zaharra, lan arloan, gurax aitarekin, eta lagun artean saiatzen gara geroz eta gehiago. Zuka. Eta euskalki batuan, batez ere, eta ikaetan dabien jendearekin saiatzen naiz gutxienez. Egin bai, gutxi, baina, ezin zara bizi euskaraz. Kaixo ongi etorriak, bikote, zer moduz? Ongi, itazu. Oso ongi, bai. Begira, gaurkoan lehenengo atalari helduko diogu, pixka bat jakiteko esan duzu Erronkari aldetik zentu zela. Begira, hitz egingo dugu zuen herri eta auzuen inguruan, eta horretarako hemen uzten dizkizuet hainbat proposamen, pixka bat elkarrizketari ekiteko, bai? Ados. Gero arte. Ikera hori. Bakoitzaren zaletasuna garatzeko aukerarik duzue herrian edo auzoan. Bakoitzaren zaletasuna. Ni nire zaletasunari dagokionez, mendia oso gustora ibiltzen naiz eta mendia daukat gertu. Así que herritik ateratzeko aukera, herritik mendira joateko aukera erraza daukat. Eta auzoan, zailtasun gehiago, baina herrian abantaia nahiko txo. Ez talde ere daukago monkomunian rollo musikarekiko zaletasuna. Hori bai. Eta hori ja, agian Erronkarin ez tokiat, baina auzoan... Auzoan zailtasun gehiago. Askoz gehiago, egin nahi duzu jan barzara zirkulu konkretu batzutara, erdigunean. Edo alokatu du nonbait salaren bat, ordainduz. Baina ezin duzu muntatu zure auzoan zer gauza edo zer... Ez. Adibidez, Mendiorren daukagu antzara, baina orain arazoekin gabiltza, arazo pila batekin, eta bueno. Bai, eta Mendiorri muntatu zeruten azkenean, kristongo aliatu zen. Orduan, arazak, bai. Bueno, eta gainera, are gehiago orain. Are gehiago gainera Errotxapean duela ez oso gutxi azken hilabetean, egin dira pare bat alditan zinemak no seke distantziakin, eta toma por culo. Claro. Baina musikaren inguruan aldezarrera igotzen ez bazara, zailtasuna. Eta ala ere aldezarrean eskerrak, zura baldin baduzu. Atzo bat zeuden kontzertuak aldezarrean, atzo konpainian bazegoen burutiken kontzertua. Bai. Eta azkenean moztu behar izan zuten ere jendearen gatik, bai. Así que ere zailtasunak orain. Bai. Herritarren arteko harremanak, giroa, lagunak. Ni hitzengo dut bi aldetatik, Erronkarin herri pina asko dagoela, bai kuadrilla arteko harreman asko, adinez berdinetakoak elkartu gaitezkela edo zer gauza egiteko. Eta Mendiorrin ere, Mendiorrin bazen lehen askoz gehiago, orain gutxitua, baina orain ari da berriz igotzen ere elkartzeko joera hori, eta geroz eta gehiago elkartzen da jendea. Asko nabaritu zen Mendiorrin itxizutenean ikas, ez? Hori da, bai.
ikasen elkartzen zen, bueno, bazen... Bai, gazte guztien ez dakit erdigunean. nola deskribatu hori. Baina bai, joan altzinen edo zein ordutan, eta edo zein kuadriako edo nor bat zegoen altzinen berarekin egon lasai-lasai, Ja. eta arazoi gabe. Ni askotan gertzen zait rollo, agian, ahora auzoan sabe rollo, está la polla enmascara, no sé qué. Eta agian elkartzen nauk, rollo 50 urteko auzoko kinkiakin, sabes? Eta berekin palikian egon, eta, Hore, de bai. puta madre, sabes? Orain lortu dut berriz maitasun auzoari, gozar. Hori da gehien baldutzen dula, nahi esan. Eta bestela atera, ez? Nola? Bestela elkartu auzotik kanpo. Bai, noski. Baina, beno, auzoan plazan bertan, Bai, giro. gustora. Hori, bai. Garagardo batzuk hartzen. Hori, agorantu. Hori. Euskararen erabilera herrian, auzoan, lagun artean. Nire herrian ez dakiat, auzoan ez da. Ez dago erabilera. Ez dago erabiliarik, Iruñean egoera soziolinguistikoa dena da. Ez da erabiltzen gutxienez gazteen artean inolaz ere. Vale. Bueno, gabiltza orain ikusita kuadria batzuk aste direla euskaraz egiten kutsatzen. Bai. Gure artean kutsatzen zara, eta gero ohitura hartzen duzu norbaitekin euskaraz egiten, eta gero ohitura hori galtzea ez da erraza. Hori, batez ere, hain gaztea ez zarenean ikusten duzu tendentzia gehiago edo. Claro. Hala ere uste dut, Iruñean bereskuratzen badela gazten arteko euskara edo izan behar duela supermestizo. Osea, en plan, ikusi duzu bideo hau super pila viralizatu dena azpiazu fitness. Eriotxa emango diozu. Izan behar du horrela. Osea, hori ikusi du rollo, hau da berpizkundea jartu. Berpizkundea. Osea, auzo bakoitzatik hitz ezberdinak atera. Bai, osea, eslanga edo kaleko argota, sabes, hola izan behar du. Eske hori da falta dena, hemen. Bai, eta badira gainera hitzak, rollo makarra, Bai. patxana, holakoak, sabes? Bai. No se badira. Bai, eta hiztegi propio bat aterako zen, Izan beharko litzateke. Bai. Herrian bai nabaritzen dugula gehiago, bai badabil, bagola herritik, herrira datorren jendea euskaraz ez dakin orduan ja limitatzen zaitu horrek. Ja. Baina, bueno, geroz eta gehiago, eta gutxienez euskaraz mintzatzen garen artean ohitura hartzen gabiltza eta hobe. Hostia, lau, primo. Bai. Galdera librea. Bakin bat, zuk niri eta nahi bat zuri. Vale. Ez, hasizu. Vale. Pentsa ez dala, Joder, eske librea, tío. Gustatzen zaizkizu bideojokoak? Bideojokoak? Bai. Orain gutxiago, baina izan du denboraldi friki-frikia, eta kuarentenan... Joder, cuarentena a muerte, chaval. Kuarentenan ikusi nuen GTA salgai zegoela, eta niretzat, bai. Nik ere nuen Minecraftatu, gainera pasatzen nuen de puta madre, ze musika zen super relaxantea, sabes? Bai. Minecraft jolasten. Bai, egiten nuen han huertatxo bat, no sé qué, de puta madre, tu. Eta mugikorrean ere izan ditu jolasak, eta Bai, ez? borratu behar izan ditut adikzio gehiago izango. Ja, flipas. Buah. Baina bai, izan duen denboraldi bat, agian gazteago nintzenean, mitiko Call of... Bai. Pues horiekin bai, atopen. Horain jendea biela Fortnite ez dut frogatu, baina nire kuadrilla eta ezagunetako batzuk ere jolastu dutela Fortnitera, Bai, ez. encerradísimos. Baina gure generazioak ez badu jolastu, osea, gure generazioko batek ez badu jolastu Call of Duty, ez da gazte izan, en plan jarto. En plan jarto. Bai. Eta nire galdera. Nondik etortzen zaizu zuri musikarekiko zaletasuna? Nire ustez aitaren handik, baina, osea, egin dizut honen inguruan suposizio bat, baina ezin dizut erran justo hau da, sabes? Jakitagatik. Imaginatzen diat aitaren handik, bera zaletasuna asko zuen, batez ere musika beltzaren inguruan, no seke. Gero amak ere badu zaletasuna asko zirekiagoa da, baina ez du zaletasun militante bat edo, sabes? Ja. Aitaren abizen asko
kontzertuak... Bai, eta- asko kontzienteagot, no seke, baitaren gadik, ustez. Hori, bale, jakitagatik. Iparabirra, biak. Egia esan edo zein motatako musika, beti ere zerbait bizia ikusten didanean, eta trompeta ikusten dira, irakurtzea. Kika Munarriz, hendia. Trompeta eta haizea duen edo zer musika estilo, kirola. Oso ongi, elkar pixka bat ezagutu duzu edo behintzat, hori. ez? Lasaitu zarete pixka bat, Hori bai. Begira, orain proposatzen dizuena da COVID-aren inguruan hitz egitea, pixka bat zer iruditu zaizuen egoera guzti hau, zer hausnarketa sortu dizkizuen, ze aldaketa sortu dizkizuen zuen bizitzetan, eta etorkizuna nola ikusten duzuen pixka bat edo. Bai? Bale, ederki. Ba, nola ikuste duzu zuk. Ba, Bizi izan duzu, vamos. berez kuarentena izan zuena nahiko ongi. Lasai, no seke, gainera, jo que se, noizbait egiten nian pirula, jo que se, lekuxaren etxera joan laguna zela edo garajean pote pare bat. Baina, sortarazi zidan sekulako pentsamenduia apokaliptiko bat ikuste jendea nola zegoen, rollo... En plan, ikusten nuen jendearen txibatismoa, balkoiko poliziak eta bar, eta rollo hori, eta zen, galduren esperantza Jendearen osoa. negativismoa ere, ez? Bai, eta neukan esperantza osoa galdua jendearen en plan... Jendearen laguntza bar badut edo zein ekimen sozial aurrera eramateko, me olbido ya, ze... Edo oso gutxirekin kontatzen duzula. Bai, osea, ez dira trintxera konpartituko olako txibato batekin. Ja, ez. Osea, no sé, horrek ezkotu ninduen pila bat. Ni sufritu dut, ze azkenean etxean oso denbora gutxi pasatzen dut normalean, eta etxean 24 ordu sartu egotea, hasieran, lehenengo bi asteak esaten zuen, oporrak, lasai etxean, Sobrau. etorri ziren hilabeteak, eta Bai. sufrituta. Eta, gutxienez, ni aitarekin jeizten ginen garajera, korrika egin paso batzuk eman garajetik, eskailerak igo jeitsi, erosketen asuntoa ere bazen kruziala. Bai, baina... Nik eskerrak etorri zela pandemia hasieran, benjar biziteren etxera. Eta bueno, grabatzera tema batzuk, no seke, perlaren egitera. Hor bauze, gutxienez, denbora pasa. Baitu, osea, asko maite dizkea deita tama, baina... Zan eskojonez. Eta gero musikarekin ere, osea... Ni, adibidez, nukan gitarra bat horra ahaztuta etxean, abera bat ahaztuta, eta beti izan dut hor... Noiz hasi, eta, gutxienez akorde pare batzuk ikasi ditut, eta... Nire abesti tontoa jotzeko gutxienez gustora. Gauza da, harinetzeko daukagula super... Bai, oso bizki. Zuei atera zaizue kontzerturen bat edo... Jo genuen nimila zen lehiaketa bat, eta baina... Listo. Osea, bagailtzan saiatzen normal, Bai. Kontzertuak egon balira bezala, baina... Ezer gutxirekin. Bai, ez tekiat. Hendik aurrera ez dakit nola egongo den asuntoa. Atzokoa ikusita, atzo nola moztu ziren, osea, kontzertua nola moztu ziren. Gainera hori udaletxeak antolatuko dizko zerbait zela. Bai. Ja, imagina zerbait informala bada. Ja, bai. No se, ere izan barko diagu denbora zerbait asmatzeko. Ez dakit zer, sabes, baina... Ere ira momentuak ez zuen beste interpretatzeko baizik eta sortzeko, sabes? Sortzeko, bai. Txamada horretarako ere berduzula dirua, eta jo gabe... Jo gabe dirurik ez. Flipas. Bai. Sorkuntza lanetan ez ara murgildu nahi duzun denbora guztia, baina zerbait kaleratzeko orain... Flipas. Gero ere egon zena super guapo izan zen, montatu zuten Mania o Madriden maskarien konta. En plan, jo que ser, berez PCR egiten dizute soilik egoten bazara tipo batekin... Kontaktuan. Baina 15 minutu baino gehiago. Orduan, ulertu dezaket haien aserrea edo, sabes? Osea, Miguel Boseren aserrea hortan. Baina... Joder, me estoy yendo mobilizazio horregatik, sabes? Baina Iruñan ikusi zenuen. Bai, zudela dantza batzuk egiten, no sé qué... Psikodeliko. Hippie kuadria, txabal. Curioso. Ez nuen espero hemen Iruñan horrelako horik ateako zenik, Ez que nuen espero horrela, sabes? New Age filosofia horrekin, en plan, maitasuna, no sé qué... Besarkadak hemen Bastu. En plan, me caben dio isila ditu, hippie.
Eta orain, pues, hemendik aurrera, ber. Ba, ez dago gaizki. A ber. Izan bertara imaginatiboago. Parranda egin baduzu, pues, errak bat mendian. Hori da. Bai. Ba, gokein iun bat, izan zen la hostiatu. Gainera da gene guztan gogo pila bat, lagun bat egin zuen kuarentenan sound system oso bat. Bai. Eta guazen mendira, no seke, Zogantzera. Bai, flipas, exodotu. Eta nola montatu zen duten hori? Izalen, herri batean, huerta batean, jenagore batekin, eta tira. Hori izan ditugu herrian no fiestas, Ja. eta, karo, 12an ezin zara kalean egon 10 pertsona baino gehiago, eta Bai, jarri dukela toke hori, ez? Orduan, igotzen ginen mendira, baude merendero batzuk hortik galduta. Hombre, no. Bai, hortik. Bai. Baina izan behar da imaginatiboa, pixka bat bestela. Bai. Baina jarri dute toke tekera hori eta guzti? Bai. Joder. Bai. Guardia Zibila kontrolatzen errepidetik. Bai, ez? Bai. Bai, Horrela ibili barko gara orain, Ba, bixatu beste bat kontatu. Ez da azkeno. Bai. De una. Sorry, fuck Bai. COVID. Fukabiz. Fukabiz. Azken bidea Bartzelonara, eta bai, maite diat. Gustukoa eta azken bidaia, mendi trabesia bat. Bueno, ez dute oso negatibo zuek alere, ikusten duzu beti alde positiboa. Izan behar, Hori da, primeran. Bueno, orain, hemen ezarriko dizkizuet 3 gai pixka bat sakonagoak, hautatuko dituzue 2 eta eztabaidatuko duzue aurren inguruan, edo ze sortzen dizuen, edo ematen dizuen lehen inpresioa irakurri eta gero, edo zuen esperientzia pertsonalak. Beharki. Vale. Espezismoa. Okupazioa. Ez que daude 3 guapo egia zau. Ni guztat zailan dute mabi gehiago 2 hauek. Oie, Baina, aukeran, bai. Vale, ba. Vale. Da, ematen digu espezismoari. Asi, bai. Egi kontxera dutzen duk 3 eurua espezista? Ez dakit. Ez nuke jakingo. Eske, segun ze zentzutan. Ena oso jarria, baina ustez berran nahi du gizaki moduan ez duzula zure burua kontsideratzen beste espezie baten gainetik edo. Osea, kontsideratzen zela maila berean. Bai. Animalien maila berean. Ustez bai, agian sekulako barbaria berreten, baina ustez bai. Ba... berez, ez nuke esango. Ez que agian hau basekaria bat da, baina... Ez que ezagite hori den. Nik eske bai ikusten duan nire burua superior. Superior bai. Hori ez dut. Nik ez dut nire burua mejilloi baten pare ikusten, sabes? Ez da zizare baten modukoa. Ez. Horregatik. Agian gaitzi dago, ez dakiat. Ez que ulertu behar, osea, agian ikusi barko dizkiat beste puntu batzuk ninguruan, baina... Beste puntu batzuk, pero... Bai, nik nire burua ere kontsideratzen dut gainetik, osea, gainetik dagoela. Bai, agian ikusten dut nire burua lehoi baten azpitik dagoela, baina... Bai, segun. Zizare bat. Ez dakit tamainaren arabera den, nola sailkatzen dugun guk ere. Hori. Ez dakit. Edo ze animali kontsideratzen ditugun gainetik daudena eta azpitik daudena. Ja. Gero eskere, animaliek hiltzen dira haien artean, no se. Karo, a ver, pues ni uste espezismoak ere sartzen dela, pues, adibidez, behien industria gune hauetan dauzkatela zebatzen asako. Bai, hori bai noski, eta hori ez dago inolaz ere... Ni uste batez ere dela horren kontra, ez? Osea, animaliak bizitza beraien eremutan. Ja. Karo, gero ere horrek dakar, haragirik ez? Baina eske bestalde ere ikusten dut, vegan izatea aldez aurretik ez duela inolako zentzurik edo superialista dela. Osea, ez duzu lortuko animalien industriarekin amaitzea sekulako benefizioak ematen baditu. Eta ik ez badu jaten ere ez duk hori lortuko, ze... Bueno, hori bakoitzan morala eta... Bai, morala da, ez etikoa, baina haragirik ez jatea ez da nire uste zerbait politikoa, ze...
kapitalismoak soberan dituen produktuak, hobe du horiek tiratzea, gordetzea baino. Claro. Osea, etekin gehiago lortzen dute, botatzen bai dituzte, gordetzen bai dituzte baino. Beraz, ni haragia jateari uzten badiot, Beste batek ez dio utziko. Hori da. Beste batek aian jango duzukut, jan ez duzuna. edo botako dute eta Botako etekin dute eta ezten listo. dute berdin, sabes? Baina, bueno, osea, ikusten dugula gure burua animali batzuk baino gainet, osea, Bai. beste animali batzuen gainetik, baina beste batzuen azpitik agian ere kontsidera ez dakegula gure burua, ez? Bai. Eske ez dere... Osea, segun, pues hori, esan duzuna, lehoia, nik elefante baten azpitik sentitzen nahi. Total. Ez da, bit? Osea, antiespezismoak izan behar du nahi eta nahi ez vegano? Bai, ez? Bai, esan nuke. Ja. Hombre, bestela, ez, osea, zentzu askorik ez duen izango, ez? Izan zaitezke, pedrado. Baina izan zaitezke ere antiespezista taraia jaten duena, beti ere pertsonak ere jaten baituzu. En plan, jo que sé, norbait zartzen da, hiltzen da, pues te lo come, no sé. Zartzean, ez? Osea, ez norbait akabatuta gero jan. Hori, beste kultura batzutan egiten da, Bai. sabes? En plan, hiltzen direnean, pues, ja dituzte. Eta daiteke. Teoria hori hor uzten dugu eta norbaitek jarraitzen da. Vale, de puta madre. Horreratzen da. Ba, de una. Bihurtuko zara horretakoa? Zartzen zaren amait. Vale, pasa beste, bai. Amatasuna, aitatasuna eta familia ereduak. Familia eredu, osea, ezberdinak daudela gaur egun, hori bai. Bai, Pero, amatasuna eta aitatasuna. Hori, batez ere zer, aurrak dituztenean, aitatasuna eta amatasuna batez ere zentu horretan, ez? bai, uste bai. Familiaren arrotik edo Bai. familia konstrukzio zara edo. Nik uste dagoela oso establecido. Orain familia eredua aita eta ama, baina geroz eta bikote homosexual edo Bai. gehiago ikusten direla. Ni uste zizkia, horretaz aparte ja, incluso estruktura aldatuko dela, ja gure generazioa seme alaba gitzan dituenean edo, eta bar, aldatuko dela pila bat. Osea, gure gurasoen generazioa oso ezberdina da gure aitatxe eta matxiren relazioarekiko, eta gure izanen da are gehiago, sabes? Bai. Osea, adibidez, gure aitatxe eta matxiren generazioan oso komuna zen, Aurpila bat izatea. aurpila bat izatea, eta bestalde zera, emaztea, etxean geratzea, etxean lan egiten. Hori. Baina eske hori bideragarria zen ekonomikoki. Zure gurasoek ezin dute hori egin, ze Claro, biak ez, egon ez. behar dira lan egiten nahi eta nahi ez. Bai. Eta gure generazioan ja izanen da askoz libreago nire ustez, gaude momentu batean non azkarrena dutzen duzun iriz. Lan egiteko edo, osea, estabilitatea askoz laxoagoa da. Eta horregatik ere jendeak askoz gehiago ditu erlazio libreak, Tinderra, no seke, osea... Osea, bikote bat, o ez bikote bat edukitzea eta liga ezberdinak edukitzea inguru. Bai, nire uste gure generazioan izan dela oso ezberdina, oso ezberdina. Osea, ez dela hain familia struktural bat egongo, Ke ba? eta egotekotan oso ezberdinak izango direla. Bai. Osea, nik uste nizkiot ahi... Claro, Nostradamus hiru aitaren familiak, Ja, izaitek aldaketa hor. inkluso bakarra eta... Bakarra dibortzioen eta- kontuan ja gure generazioan oso komuna zen, oso komuna. Bakarra egotea bai. Pues ere gehiago, sabes? Bai. Osea, adibidez izatea bikotea eta... Gero, osea, ez da bikote bat, osea... Amak izata bikoteak eta aitak beste bat edo... Osea, bi aldetatik egotea. Bai, fijo. Gurein ja oso komuna baldin bazen, osea gure... Bai, orain. Hori da, bai, guraso garenean flipas. Eta atzetik datozenak ikusiko duzu. Ez dakit. Ni dut zer hori adaptatzen dela garaiera, sabes? Bai. Garaiko bizi modura. Lehen oso itxia zen, familia eredua, eta geroz eta irekiagoak dira. Bai.
Baina ere hori aldurelako egora ekonomikoa, sabes? Claro, Osea, ez dureina da. Guk ezingo diago inolaz ere gure aitona monen familia bateratu. Ez. Eta bestalde ez dela inplan hori. Mantentzeko ezingo, osea, manten ezina delako hori. Bai, eta bestalde ez dela inplan txarra, Osea, bat etxean egotea gaizki dagona da, emakume izan behar izate etxean dagona, baina rollo nik ez nintzateke bat ere gaizki egongo etxean lan egiten, sabes? Baina ez da bidera hori izanen nire puta koña. Ez duzu beste soldatak jasozkero, bai. Eta... baina ez. Bai. Eskerra lan egiten badugu gu zarrakarenean eta ez bagara makinengatik aldatzen. Ja, bueno. Hori ikusi behar, bai. Ostia, geroz eta makina gehiago... Niri oso apokaliptikoa nauke, ni oso apokaliptikoa nauk. En plan... nahiko no future nago, baina... Bueno. Nik ikusten dut, bueno, lana izango dugula, nik uste. Segun zertan eta, osea, ikusiko gu zertan lan egingo dugun, baina lana izan, nik uste baiet. No, espero baiet, si dices. Bi jarrera ikuste Hori, bai. Eta apokaliptikoa eta bestea bizkat positibagoa. Bai, ongi da. Ze falta ez zaion? Deus ez, eharra dago. Barrio konfliktibo. Eta listo. Bueno, atera diozu ezukua hor Bai, are bat gai fiskat. eta hor geratu zarete ez, hausnarrean gauza batzekin. Baina ederki aritu zarete, bai, eskertzen da. Ba begira, orain, emanen dizkizuet pare batitz, lehenbizikoa da zimena. Bai, zimena arantzan erabiltzen dute, Zerbait hola okurritzen zaizu zer esan dezaken edo? Bi letra aldatuz bai beste. Ba, 3 aukera emanen dizkizuet. Bai, lehenengoa da ximaurra, bigarrena da gaztanbera, eta 3. tximinia. Ni tximinia esango nuke. Zuk tximinia esango zenuke. Nik baita. Zuk ere bai? Bai. Bai, Bai. Bat eta 3 tximinia. Bai, tximinia kaia. Ba ez, gaztanberari esaten zen. Ez zer ikusi handiri, baina, bueno, ados jarri zarete behintzatita, Konfiantza Ez que ez dakit zentzu... Nire ustez fonetikak bazeula zerbait ikusik eta... Bigarren hitza, atxonburua da. Atxonburua. Zer etortzen zaizue burura? Lehenengo gauza, baratxuriak. Baratxuria? Bai. Baina esan gazteleraz patriarka dena. Atxonburua? Bai. Aitona. Patriarka. Aiton buruaka, oza, familiaren... Ba, beste 3 aukera emanen dizkizuet, ez dago tartean hori. Batetik zapaburua dago, bestetik zimeldutako zerbait, edo ximeldutako zerbait, usteldutako zerbait, eta bestetik buru gogorra, bai, irain bezala. Izimelburua. Buru gogor. Nik ez dago zimeldua dagoena. Zu zerbait ximelduta dagoena. Ados jarri behar duzu, jarri behar bai. duzu. Ados jarri behar duzu. Talde bat zarete. Ez que buru gogorra nik uste dut erraztegia. Bai? Aukera erraztegia dagoen hitzarekin. Ja, baina soinatzen du nahiko despektibo. En plan, nahiko aurpegira botako nizukena. Hori bai. Baina... Bestera lehenengoa zein zen aukera? Zapaburua. Zapaburua. Hori bai dela... Ja, bai. Agian da hori trampa dena. Nire ustez trampa dena hori da. No, bueno, zure esku, Bai. Niri... Buru gogor. Buru gogorra ez duzu? Bai. Ba, zapaburua. Zapaburua zen. Zela bi. Baina, bueno, zela bi hori da. Baina, saiatu zarete eta giro bikaina zarri duzue, gaietan ere, bueno, busti zarete eskertzen da, ez? Eta nik pila bat eskertzen dizuet etorri izana, plazer bat izan da, zuek hemen egotea, ongi etorriak zarete, eta talde dinamika ederra sortu duzuenez, ba, akaso sariren bat ere eroriko zaizue, abisatuko dizuego. Bozkatu guregatik. Bueno, bikote, ongi izan. Berdin. Agur. Bueno, placer bat izan da gaurkoan ere gure bi solaskideak hemen izatea. Gaiekin busti egin dira eta eskertzekoa izan da, guk ere gozatu egin dugu haiek entzuten, eta oraina bizitzera gonbidatu gaituzte. Eta eskean Kristo taldeak esaten duen bezala, hartu emango dizudana, bihar zer datorren ez dakiguta bada ezpada. Ongi izan!